Turkia eta Siria astindu dituzten lurrikarrek gutxienez 2700 hildak utzi dituzte herrialde horietako agintariek zabaldutako azken datuen arabera. Hondakinen artean milaka pertsona daude harrapatuta eta ezbeharraren kalteak zenbatezinak dira oraingo. 10.000-ra ere el omen daiteke zendutakoen kopurua. Ankarak laguntza eskaera egin dio nazioarteari eta goizean goizetik hasi dira hainbat herrialde laguntza eskaintzen. Europako Batasunak zehazki Frantzia, Grezia, Kroazia, Bulgaria, Txekia, Herbereak, Polonia eta Errumaniako erreskate taldeak mobilizatu ditu. Gurera bueltan, 3 urte bete dira Zaldibarko zabortegia kraskatu eta mildu zenetik. 3 urte beraz, Alberto Sololuze eta Joaquin Beltran hango langileak hil zirenetik. Ordutik, zeresan handia eman du aferak, baina jada auzi bakarra geratzen da epaitegietan ingurumenaren aurkako delituarena. Horrekin lotuta, Eusko Jaurlaritzako 3 ingurumen teknikarik ikertu gisa deklaratu beharko dute otsailaren 28an Durangoko epaitegian. Atzo, Zaldibar argitu plataformak deituta, Sololuzeri eta Beltrani omenaldia egin zieten Zaldibarko Eitzaga auzoan. 3 urte Alberto eta Joaquin gure albotik ezagertu zirela. Euren familikoei gure maitasuna, gertutasuna eta animoa. Beti zuekin egongo gara. Gabon, igandean Gasteizen izandako laban erasoaren aurrean arma horiek eramateagatik ezarritako zigorrak zorrostea eta diskoteketako sarbideetan metal detektagailuen erabilera baimentzea proposatu du Gorka Urtaran Euskal Herriko hiriburuko alkateak. Era berean, igandeko indarkeria ekintza erabat gaitzesten duela berretzi du eta babesa bidali die 3 biktimei lehenbailehen eta ondo errekupera daitezen. Gorka Urtaran alkateak deitoratu duenez ez da kasu isolatua. Bilbo gaueko aisialdiak proposatu zuena, hau da, hori diskoteketako segurtasun langileek metal detektagailuak izatea, nik uste dut hori, bueno, neurri positiboa izan daitekela, eta gero beste batetik ere, gogortu beharko ditugu jartzen diren isunak labanak eramateagatik, eske ez dago eskubiderik. Beraz, alde horretatik, pentsatzen dut badela garaia ja seriotasunez hartzeko gai hau, ez da gertatzen zoritzarrez, bueno, maiztasun gutxaborekin, guztiz kontrakoa, eta beraz alde horretatik, neurriak hartu beharko ditugu ahalik eta azkarren. Eta gaur hasi du Parisko gobernuak pentsio erreforma proposamenari buruzko eztabaida Frantziako sindikatuek ezarritako protesta eta geldialdi berriak baino egun bat lehenago. Bada Elizabeth Borne lehen ministroak planteatu du 20 eta 21 urte bitartean kotizatzen hasi denak 63 urterekin erretiroa hartzeko aukera izatea gutxieneko adina baino urtebete lehenago. Aiara Durreta. Gaur hasi dira Frantziako asamblean pentsio erreforma eztabaidatzen. Frantziako lehen ministro Elizabeth Bornek esan da zuen bere proposamena negozia ezina zela, baina oraingoan planteatu du 20 eta 21 urte bitartean kotizatzen hasi direnak 63 urtekin erretiroa hartzeko aukera izatea. Hau da, gutxieneko adina baino urtebete lehenago. Hori adierazi zuen Journal du Dimanche egunkariarekin egindako elkarrizketa batean eta gainera azaldu zuen akordi baten bila dabiltzatela eta gehiengoa nahi dutela pentsioa reformatzeko. Edonola ere protestek jarraitzen dute eta bihar greba eguna dute Ipar Euskal Herrian eta Frantziako lurralde osoa. Labeko koordinatzaile orokor Garbini Aranburu eta irakaskuntzako arduradun Irati Tobar komunikabideen aurrean azaldu dira gaur Hezkuntza Sailaren eta sindikatuen arteko lanbaldintzen inguruko oinarrizko akordioa eskatzeko. Garbini Aranburuk adierazi duenez, bi dira datozen hilabeteetan askatu behar diren korapiloak, batetik hezkuntza lege berria eta bestetik hezkuntzako langileen lanbaldintzak. Gaurkoan gurean izan dugu 11 telebistan entzun. Eta dara magu esaten hezkuntzak eraldaketa sakon bat eskatzen duela, eta eraldaketa horretarako batez ere bi elementu kontuan hartu behar direla pentsatzen dugu, ez da bai da hori irekita dago, batetik hezkuntza legearen ez da bai da, baina bestalde batetik ere ezin bestez langileen aldarrikapen laboralei ere erreparatu behar zaiela iruditzen zaigu, bi kontuak bai ala bai elkarlotuak daudelako, ez.
hogei tanke blindatu atera dira Bilboko portutik Ukrainara. Joan den ostiralean, eraman zituzten Bilboko portura M113 motako ibilgailuak. Madrilgo gobernuak Ukrainiako gerra elikatzen duten implikazioa salatzeko protesta egin du Bilboko talde antimilitarista. Kaiara. Ostiralean Bilboko portura heldutako 20 tanke blindatuak gaur abiatzekoak ziren Ukrainarantz. Hala ere, Madrilgo gobernuak jakitera eman duenez, arazo logistiko batengatik bihar abiatuko dira. Hemen Bilboko portuaren parean aurkitzen gara eta ez dago tankeen arrastorik. Hori bai, azaldu diogutenez, galeatik zertzobait ikus daiteke. Aste artean Ukrainara bidaliko dituzten M113 ibilgailuak soldaduak militarrak garraiatzeko erabiltzen dituzte eta tanke bakoitzean 13 lagun sar daitezke. Hori bai, ez da Madrilgo gobernuak egiten duen lehen bidalketa. Irailean beste bat egin baitzuen eta udaberrian Leopard motako beste bi tanke bidaltzeko asmoa baitu. Horrek guztiak zeresana eman du eta gerrari ez plataformak protesta egin du hemen Santurtzin. Deialdira hainbat medio gerturatu dira eta ertzaintzaren presentzia nabaria izan da gainera. Lau furgoi egon baitira. Hala gerrari ez plataformak salatu duenez, Espainiako gobernua Ukrainako gerra elikatzen ari da. Eta gure eskuko eledun Josu Etxaburuk hartu du hitza Eusko Legebiltzarreko erakunde gobernantza publiko eta segurtasun batzordean eta konpromisoak eskatu ditu etorkizun politikoaren inguruko eztabaida bati ekin diezaioten. Talde parlamentarioek herri erronka gisa definitu du afera eta etorkizunaren lema hartzeko garaia dela aldarrikatu. Erabakitzeko tresnak behar ditugu herritarron eskura eta Eusko Legebiltzarrari proposatu eta eskatzen diogu gure etorkizun politikoaren inguruko eztabaida sustatzea. Herritarron parte hartze eraginkorra bermatuz eta erreferendumak egiteko ahalmen osoa beregain hartu, arautu eta garatzea. Eta kulturan kainakai abeslari gazteiztarrak Benidorm Festeko abesti irabazlearen euskarazko bertsioa egin du. Horrez gain, finalera heldu ziren beste 7 abestien bertsioak ere igo ditu bere Instagrameko profilera, bere album berrian ari da lanean eta bitartean Eusko Berrak egiten ditu sareetan. Bertsio mota hauei Eusko Berrak deitzen diet eta hauek egiten hasi nintzen orain nire album berria prestatzen ari naizelako eta sareetan aktibo egoteko. Gehien kostatzen zaidana da jendeari ulertaraztea ezin dituala bertsio hauek osorik egin. Horretarako banago lan egiten ere musikan, nire album berrian eta izango duzu aukera entzuteko urte amaiera. Eta kiroletan Amaiaren senideak, adiskideak eta herritar ugari elkartu dira Urnietako San Joan plazan urtarrilaren 19an elurjauzi batek harrapatuta zendu ziren Iker Bilbao eta Amaia Agirre mendizaleak. Hala ere, Amaia Agirre alpinista maite zutenek ez dute Fitzroy gorroto. Hase bizitatzen da, eta zure barnean ziren ikasiz, hase bizitzeko autua egin duzu, zure pasioari guztiz entregatu du. Nork ez du horrelako hori nahi? Bizitzale handia izanik, beti izan zara ere dugu guztionta, eta betirako izango zeitugu inspirazio ikuri. Alpinistentako dagoen munduko txoko eta gazten politenetariko batean beratu zara. Betirako, mendia Gaur hiru urte bete dira Itzagako zabortegiak kraskatu eta mildu zenetik. Hiru urte beraz, Alberto Sololuze eta Joaquin Beltran hango langileak hil zirenetik. Atzo, beharginei omenaldia egin die Zaldibar argitu plataformak. 100 lagun baino gehiago elkartu dira Itzaga auzoan Zaldibarko zabortegiko Luiziaren 3. urteurrenean. Erantzukizunak argitu daitezela eskatu dute. Hiru urte, Alberto eta Joaquin gure albotik ezagertu zirela. Euren familikoei gure maitasuna, gertutasuna eta animoak. Beti zuekin egongo gara.
Astelehen honetan 3 urte bete dira Berte Recycling enpresaren Zaldibarko zabortegia amildu eta Joaquin Beltran eta Alberto Sololuze lurpean geratu zirenetik. Beltran oraindik lur azpian dago Sololuzeren gorpua bakarrik aurkitu zuten. Oraindik zauria nagusi da eta gertatutakoa ahanzturanez erortzeko 100 gora itzagan bildu dira Zaldibar argitu plataforma kantolatutako ekitaldian. Joaquin Beltran eta Alberto Sololuze oroitu, zabortegian gertatutakoa ez errepikatzeko bermeak esegitu eta erantzukizun guztiak argitzeko eskatu dute. Horretarako musika emanaldiaz eta lore eskaintzaz baliatu dira. Eriotza hori ez gain kalte handia izan zen inguruan ere. Zenbait egunetan kutsadura atmosferikoa handia izan zen, batez ere 37 biztanleko Eitzagauzoan. Urte luzez sufritu dituzte kamioien joan etorriak. Lur eta uren kontaminazioak, zaratak, amiantoz betetako hondakinen goraberak. Eta orain, guzti horri, lurren desjabetzeak, inposizioa eta informazio eza gehitu zaizkio. Zaldibarko hondamendiaren arira bi auzi ireki ziren, bata ordea 2021 batean itxi zen, fiskaltzak eta auzipetuek sinatutako akordioarekin. Bigarrena berriz ingurumenaren aurkako delituagatik irekitakoa Durangoko lehenengo instrukzio auzitegiaren eskutan dago. Eusko Jaurlaritzako hiru ingurumen teknikarik ikertu gisa deklaratu beharko dute datorren otsailaren 28an. Zaldibarko zabortegia erori zela 3 urte bete dira. Kalteak ikaragarriak izan ziren. Luizia, Joaquin Beltran eta Alberto Sololuze arrastaka eraman eta lurpen geratu ziren. Luizia gertatu baino lehen, eta bitu aurreko igandean komentatzen zigun, ba oso ilusionatuta zegoela, urrengo urtean ja jubilatuko zelako, oso zoriontsua zen, oso posibizi zen, eta begira, egun batetik bestera, ba ez daukagu gurekin. Bi langile desagertu ziren dozenaka mila tona lur toxiko eta hondakin arriskutsu maldan bera jauzi eta dioxina furanoetan betalastunez bete ziren eskualde jendetsu baten airea, lurra eta ura. Inguruko herritarrek hondamenditza jotzen dute gertatutakoa. No nos ha gustado nada. Porque además aquel día venía todo el viento de aquí, la verdad que no fue agradable. Y más por la gente que falleció. Ya está desgracia handia. Altsana zan terriblia pasau zela, baina. Ba, oso asunto, fin, txarra eta mingarria. Azken 3 urteotan hainbat mobilizazio egin dituzte inguruko Eibar, Ermua, Zaldibar, Markina eta Maiabia herrietan. Zabortegiaren auzia argitza da helburu nagusia hasieratik eta horretarako Zaldibar argitu plataforma sortu zuten. Gure leloa hasieratik berbera da, langileak osasuna eta erantzukizunak. Erantzukizunen arloak momentu honetan bere pisua dauka, epaitegietan ere hor dagoelako, eta hor azpimarra egingo dugu. Baina baita ere, lehen aipatu dudan bezala, Eitzako biztanleen azterketa medikoa adibidez, inguruko jentearen osasuna ere bai, da langileen eskubideak ere bai. Plataformak oroitarazi duenez, auzokidek osasun azterketak egiteko eskatu zuten. Eta bai Eusko Jaurlaritzak eta bai gero Zaldibarko udalak, ezetza erantzun ziren. 37 bizilagun dira guztira. Bestalde Luiziarekin argitu zen Eitzagako zabortegian pilatu zen irregulartasun meta. Hala nola baimenik gabeko isurketak, bereizi gabeak, zabor arriskutsuak edo argitaratu gabeko baimenak. Testu inguru horretan Zaldibarko zabortegiak itxita behartzuela ondorioztatu zuten perituek. Ohartarazi zuten akatsak, utzikeria eta kontrol egokiaren falta pilatu zirela zabortegian. Europako batzordeak baina babestu egin du Eusko Jaurlaritza. Batzordeak bitan zehaztu du Jaurlaritzak legedia bete duela Zaldibarko zabortegiko hondamendiaren aurretik eta ondoren. Bestalde, gaur hasi du Parisko gobernuak pentsio reforma proposamenari buruzko eztabaida Frantziako sindikatuek ezarritako protesta eta geldialdi berriak baino egun bat lehenago. Elizabeth Borne lehen ministroak planteatu du 20 eta 21 urte bitartean kotizatzen hasi denak 63 urterekin erretiro hartzeko aukera izatea. Pentsio reformaren kontra milaka pertsona kaleratera dira Ipar Euskal Herrian eta Frantzian. Baionan manifestazio jendetzu egin dute erretreten erreforma injustua hau erretiratu lelopean. 17.000 lagun inguruk egitasmoa gaitzetsi dute sindikatuen arabera. Bo, ikusi da aurrekoan bezala, baginan jende pila bat, eta gaur ere nik uste dut
jendea etorri dela ongi, eta guretzako biziki importantea da kalean egotea. No? Sindikatu eta eragile sozialek erretiro hartzeko adina 62 urtetik 64 atzeratu nahi duen Elizabeth Borne lehen ministroaren erreformari ezetz esan diote. Bien bitartean, Bornek dio pentsio hartzeko gutxieneko adina 64 urtera igotzeko plana negoziezina dela. Horrez gain, pentsio osoa jasotzeko 43 urtez kotizatzea proposatu du Parisko gobernuak. Astelenean heldu zen pentsio reforma Frantziako asamblera eta otsailaren 6an hasiko da eztabaida. Hala, pentsio reforman eragiteko beste bi greba egun gehiago iragarri dituzte sindikatuek, otsailaren 7rako eta 11rako. Macronen gobernuaren hitzetan, gaur egungo pentsio sistema defizitarioa izango da hemendik urte batzuetara, eta horrek justifikatzen du erreforma egin behar. Hala ere, sindikatuek diote egungo sistema osasuntzu dagoela. Zita, erreforma hau, egin nahi duen erreforma hau erabat injustua dela eta erabat antisoziala dela. Bada, grebez gain urrengo egunetan mobilizatzen jarraitzeko borondatea erakutsi dute sindikatuek. Importantea da kalean egotea ere. Ikusi behar da, hemendik aintzina ere nola jarraitzen duen dinamika honek, mobilizazio eta greba egun hauek, baina nik uste dut, era batera edo bestera, zerbait gehiago ere egin beharko dela, baldin eta nahi baldin badugu gure aldarriak eta gure deialdiak eta gure aldarrikapenak eta entzunaraztea. Asteazkenera arte greban izango dira Bizkaiko zaharretxeetako langileak, elak deituta lanuztea abiatu dute jada sindikatuek Bilbon manifestazioa eginez eta Eusko Jaurlaritzaren egoitzatik Bizkaiko Foru Aldundikora beharginek salatu dute. Negoziazioak etenda daudela eta gainera egoitzetako prezioak igotzean gezurretan aritzea leporatu diete enpresei. Hitzarmena negoziatzen daudenez, ez dela egia, ba, kuota igotzen diete usuarioei, horrek suposatzen du, 6,5 edo 10 baten tartean igo gera, eta 300 euro hilean. Gainera, egotzita langileen hobekuntza batera dala, ez? Eta iruditzen zaigu ba, oso mingarria horrelako argudio batera biltzea gezurra denean. Guretzat publikoa izan beharko litzateke zerbitzu bada, eta ez du egiten. Halere, behin dirua emanda, kudeatu behar duzun zerbait da, ezin duzu utzi, eta alde batera utzi, parte hartu gabe, ez? Hogei tanke blindatu atera dira Bilboko portutik Ukrainara. Joan den ostiralean, eraman zituzten Bilboko portura M113 motako ibilgailuak eta Madrilgo gobernuak Ukrainako gerra likatzen duten inplikazioa salatzeko protesta egin du Bilboko talde antimilitaristak. Gerrarik ez! Gerrarik ez! Gerrarik ez! Gerrarik ez! Errusiaren erasoa eta NATOren politika espantsionista gaitzesten ditugula. Baita, egun Europako gobernu guztien gero eta militarismo handiagoa ere. Ukrainako herri langileari elkartasuna adierazten diogula eta Errusian eta Europako gainerako herrialdetan gerrari uko egiten dioten emakume eta gizonen alde gaudela. Ukrainara armak bidaltzeari uko egiten diogu. Izan ere, gertakariek erakusten dutenez, horrek gatazka gainditzeko eta Europa Errusiarekin gerrara bultzatzeko baino ez du balio. Eta Espainiar Estatuko gobernuari exigitzen diogu aleginak egin ditzala bere alako zueten alortzeko eta Europa erdialdean bakea sustatzeko.
Gai zaldatuta Espainiako gobernuak errefuxiatuentzako zentroa lehiaketa publikora atera du. Aldizkari ofizialean argitaratu zen proiektua Arana Klinika egoitzan errefuxiatuei harrera zentroa eraikitzeko obra. Aurrera pauso horrekin proiektua diseinatuko da eta eraikina birgaitzeko lanak has ditzakete. Albistea ailegatu da PSE eta EAJ alderdien arteko ikamika amaitu ostean. Espainiako gobernuak lehiaketa publikora atera du Gasteizko Arana egoitza zaharrean errefuxiatuentzako zentroa eraikitzeko obra. Otsailaren bian estatuko aldizkari ofizialak argitaratu zuen migrazio estatu idazkaritzan. Izan ere, urgentziazko izaera eman dio izapide horri. Hau da, eraikuntza proiektua idazteari eta eraikina birgaitzeko lanak egiteari. Proiektua Espainiako gobernuaren berreskuratze eraldaketa eta erresilentzia planaren baitan kokatzen da. Eta 2023-urako aurrekontuetan jasotzen da. Aurreikuspenen arabera espero du lanak uztailean hastea. Gauza korrela 2024-urako irekitzea aurreikusten du. Azken albistea ailegatu da PSE eta EAJ alderdien arteko polemika amaitu ostean. Hala ere, EAJak ez du oso ondo jaso Espainiako gobernuaren azken erabakia. Lantalde bat sortzea eskatu zion Madrilgo gobernuari, baina ez zuen jaso erantzunik. Hori dela eta kritikatu du emandako aurrera pausoa eta azpimarratu du babestuko duela EAEko modeloa. Beraz, EAJaren jarrera proiektu honen aurka izan arren, aurrera eramango dute Madrilgo gobernutik eta momentuz ez du lantalderik osatuko. Hori bai, gizartearen iritzia eta galderak entzuteko presta saldu da gobernua, eta astelen honetan Arana gizartetzean bilera antolatu du auzoko edo Gasteizko lagun guztien galderak erantzuteko eta proiektuaren zehetasunak azaltzeko. Gobernu espainolak Gasteizen duen ordezkari ordetzan eskaera bat erregistratu dute Madrilek errefuxiatuak hartzeko zentro bihurtu nahi duen Arana Klinika menpekotasuna duten pertsonentzako zentro bezala irekitzea eskatu. Zehazki, bigarren eta hirugarren graduko Alzheimerra duten pertsonentzako 50 plaza eta lehenengo graduko Alzheimerra duten 40 pertsonentzako eguneko zentroa eskatu dute. Gutuna entregatu ondoren ordezkari ordetzan aurrean kontzentrazioa egin dute babestu eta 7. alaba elkarteek deituta. Eta Nafarroako funtzio publikoko langileak grebara deitu dituzte sindikatuek otsailaren 15erako. Elala, Bugete, Comisiones Obreras eta Esteila sindikatuek grebara deitu dute langile publikoen lanbaldintzak hobetzeko eta Nafarroako gobernuarekin benetako negoziazioa egite aldarrikatzeko. Aspalditik blokeatua dagoelako negoziazioa, batez ere dirualdetik, beti esaten digutelako, kapitulo 1 deitzen dena ezin dela igo, Madridtik presupuestoen kontua onartzen ez duelako. Hori alde batetik, baina beste aldetik ikusten ari gara nola negoziatzen mailetatik kanpo negoziatzen ari diren gauzak zerbitzu publikoen kalitatearen kontrako gauzak direla eta pentsatzen dugu hori ezin dela onartu. Beraldetik, ELAk salatu du Zumarragako eta Ezpeitiko aurren osasun mentaleko zerbitzurik gabe daudela, Osakidetzaren desegitearen, langileen prekarietatearen eta herritarrek pairatzen dituzten ondorioen beste adibide bat dela, salatu du. Thank you.
Garbine Aranburu Lab sindikatuko koordinatzaile orokorra elkarrezketatu dugu gaurkoan 11 telebistan hezkuntza legea izan du izpide eta nabarmendu du bi eztabaida daudela mai gainean, bata hezkuntza legearen ingurukoa eta bestea langileen aldarrikapenen laboralei buruzkoa. Hori horrela, Aranburuk nabarmendu du hezkuntzako sindikatuekin mai sindikal bat deitzeko eskatu diotela hezkuntza sailari. Bora da, aramagu esaten, hezkuntzak eraldaketa sakon bat eskatzen duela, eta eraldaketa horretarako, batez ere, bi elementu kontuan hartu behar direla pentsatzen dugu, ez? Eztabaida hori irekita dago, batetik hezkuntza legearen eztabaida, baina bestalde batetik ere, ezinbestez, langileen aldarrikapen laboralei ere erreparatu behar zaiela iruditzen zaigu, bi kontuak, bai alabai, elkarlotuak daudelako, ez? Lege aurre proiektu aurkeztu zenean, labek aldarrikatzen duen Euskal Eskola Publiko Komunitariorako bidean, hezkuntza legeak transiziorako aukera emango badu, hainbat hobekuntza behar zituela ikusi genuen, guk sare publiko bakar, burujabe propio, deszentralizatu eta euskaldun baterako bide bat, transizio bat aldarrikatzen dugu, eta hor, ekarpenak egin genizkion hezkuntza aurreproiektu zirriborro hori. Eta era berean ere, hasieratik aldarrikatu izan duguna da, bide horri bat behartzela, langileen aldarrikapenak kontuan izateko, ez? Etzen horretarako tarterik izan, horrek beste sindikatuekin batera, greba eta mobilizazioetara eraman gintuen, eremu publikoan, ikastoletan ere mobilizatu gara, eta mobilizazio horiei esker, nolabait esateko, hezkuntza sailarekin komunikazio bide bat irekitzeko aukera izan da, ez? Nolabait esateko behartu du komunikazio bide bat, eta guk esaten duguna da, iritsi dela momentua, aspektu laboraletan akordio hori bideratzeko, eta horretarako, hezkuntza sailari gaur eskaera zuzen bat egin diogu, sindikatuekin, mai sindikal bat deitzeko eskaera egin diogu. Hezkuntza legearen aurreproiektuari dagokionez, Aranburuk nabarmendu du konpromiso sendoagoak behar dituela euskalduntzeari eta segregazioari dagokionez. Horrez gain aipatu du ondo zehaztu behar direla euskal hezkuntza zerbitzuan parte hartzen duten ikastetxeen betebeharrak zeintzuk diren eta azpimarratu du konfluentziaren aldeko autua egiten dutela gaur egungo eredutik sistema publiko burujaberantzko transizioan. Aipatu dut, ez, gainetik aurreproiektu hori aztertuta, guk defendatzen dugun transizio horretarako utxune nabarmenak zituen. Hezkuntzak hainbat erronka ditu, euskalduntzeari dagokionez eta euskalduntzen duen eredu baten aldeko apustu egin behar da, eta aurreproiektu horretan hainbat aspektu nahiko orokorrean jasotzen ziren eta konpromiso sendoagoak beharrezkoak dira, gauza bera segregazioari dagokionez, beste alde batetik hezkuntza zerbitzu bat sortzea planteatzen da, baina hori ere gure ustetan izan diteke gaur egungo eredua gainditu eta sare publiko bakar baterako bidea egin ordez gaur egungo eredua betikotzeko, horrek eskatzen duena da hezkuntza zerbitzu horretan parte hartuko duten ikastetxeen betebeharrak eta betebehar horiek kontrolatzeko mekanismoak ezartzea, euskal kurrikulunari dagokionez ere hainbat utxune detektatu genituen, hobetu beharreko aspektu asko eta asko, ez? Ekarpenak egin genituen eta lege proposamena jasotzen dugunean baloratuko dugu ekarpen horiek eta zuzenketa horiek zen neurritan jasoak izan diren eta horren araberako balorazioak egingo ditugu, ez? Baina bai egia esan hezkuntza lege aurreproiektu horrek asko zuen hobetzeko, benetan egoerari heldu eta transizio bat egingo bada, eta transizio hori labentzako konfluentzia bide bat bilatzea da, gaur egungo sistema publikoan edo eredu publikoan dauden ikastetxeen hoberen hartuz, eta baita ere ikastoletatik hoberen hartuz, eta konfluentzia horren aldeko apustu egiten dugu esan bezala. Hauteskunde sindikaleen emaitzak izan ditu izpide eta azpimarratu du langileek labek ordezkatzen duen eredu sindikalarekin bat egiten dutela, nabarmendu du bigarren postuak egonkortu dituztela Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan zein Nafarroan, eta azpimarratu du Comisiones Obreras sindikatuarekiko aldea handitu egin dutela. Guk espero dugu labek egindako ekarpena, labek egindako lana, labek eragiteko, ez, hezkuntza lege on bat ateratzeko eragiteko
erakusten ari duen determinazioa eta langileen aldarrikapenak erdigunean jartzeko erakusten ari duen ba, determinazio horrek ba, bere emaitzak emango dituela, hezkuntzako langileek eremu publikoan hori baloratzen jakingo dutela, guk azken batean sistema publikoa ardatz izango duen eredu berri baten, sistema propio berri baten aldeko apustu sendoa egiten degulako, eta alde horretatik esperoan, baina espektaktiba honekin gaude. Beste gai bati helduta, Labek oniritzia eman dio Arabako ardogintzako aurrea akordioa sinatzeari. Aurrera pauso horrekin jarraipena eman zaio iaz sinatutako hitzarmenari. Euneko amabi koma bosteko igoera bermatuarekin eta gainera iraunaldiaren amaieran KPIa amabi koma bost horretatik horren gainetik eratuko balitz, ba, bera hori eguneratua izango litzateke. Orduko jetxiera izango du 2025an hitzarmenak, orduek edo esan lan orduek zaramatela izoztuta, eta besteak beste ere lan istripu do lan gaixotasunekiko osagarriak, 8 hilabetetik 10 hilabetetara pasatzen dira. Arabako Foru Aldundiko Ingurumen eta Hirigintza Sailak beste bi erakunderekin batera Mendialdeko biodibertsitateari buruzko azterlan bat egingo du. Testuinguru honetan Arabako Mendiak Aske Elkarteak Kanpezun elkartu da euren ustez babestu beharko litzatekeen biodibertsitate ugaria eta aberatsa duten ekosistema naturalak dituzten habitaten foru politika erratiko eta suntzitzailea salatzeko ikusi. Labrazako eta Zazetako parke eolikoek ingurumenaren alorrean argi berdea lortu dute. Eusko Jaurlaritzak emandako datuen arabera instalazio berriztagarri horietako bakoitzak 40 megawateko potentzia du, eta Euskal Autonomia Erkidegoan 2006-tik abian jarri diren era horretako lehen instalazio eolikoak dira. Hiru proiektu eoliko zari gara eta hirurek bideratua dute ebakuazio linearen konexioa lehendik dauden azpiestazioetara. Jaurlaritzak deritzo horrek ingurumenaren gaineko eragina murrizten lagunduko duela. Sortuko den energiarekin 107.000 etxebizitza baino gehiago hornitza aurreikusten da. Azken xehetasunen berri emandu Arantxa Tapia Jaurlaritzako Ekonomia Garapeneko Sailburuak eta nabarmendu du oraindik prozesu luzea izango dela. 2024aren bukaera 2025en hasierarako bien obrak martxan lirateke. Proiektu honatzean aise indar elkartea dago Iberdrolak eta Eusko Jaurlaritzak energiaren euskal erakundaren bitartez osaturiko elkartea. Bestalde jakina da Arabako Foru Aldundiko Ingurumen eta Hirigintza Sailak beste bi erakunderekin batera Mendialdeko biodibertsitateari buruzko azterlan bat egingo duela. Testu inguru honetan Arabako Mendiak Aske Elkarteak kontzentrazio bat egin du Kanpezun. Babestu beharko litzatekeen biodibertsitate ugaria eta aberatza duten ekosistema naturalak dituzten habitaten foru politika erratiko eta suntzitzailea salatzeko. Arabako Foru Aldundiak Gasteizko mendietan megazentral bat eraikitzeko atea irek izana salatu dute. Horren eraginak atzeraezinak izango liratekeela iritzita. Ildo horretan naturgune biziak, osasuntsuak eta bioanitzak aldarrikatu dituzte. Duela bi urte ohartu ziren leze txikiko bazulo barrukoiko bide bat eten da zegoela, barreneko galerietarako bidea berriki eroritako harri handiz estalita zegoela.
leze txikiren lagunak, Arrasateko eta inguruetako espeleologia zaleen taldeak urte hasieran beste bide batetik barnealdeko galerietara iristea lortu zuen eta izugarrizko kareharri eta lur jausiarekin egin zuten topo, azpiko galeria guztiz estaltzen zuen. Orduantxe konturatu ziren AHT-ren tunela leze txiki barruan egin zutela. Abiadura handiko trenak Euskal Herriko giza aztarna zaharrenak eta pleistozenoko fauna aztarnak dituen leze txikiko bazuloa birrindu du. Arrasateko leze txikia itzulora sartzeko ohiko pasabidea harriz estalita aurkitu dute eta barrualdea zulatuta. Duela bi urte hartu ziren leze txikiko bazulo barruko ohiko bide bat etenda zegoela, barreneko galerietarako bidea berriki eroritako harri handiz estalita zegoela. Leze txikiren lagunak Arrasateko eta inguruetako espeleologia zalen taldea jakinarazi du garai hartan ia egunero izaten zirela leherketak AHT-aren obretan eta horiek sortutako dardarek eragindako lurjausi izan zitekeela leze txikiko bazulo barruko ohiko bidea etenda egotaren arrazoia. Bada urte hasieran beste bide batetik barnealdeko galerietara iristea lortu zuten eta izugarrizko kareharri eta lurjausiarekin egin zuten topo, azpiko galeria guztiz estaltzen zuena. Orduantxe konturatu ziren abiadurandiko trenaren tunela leze txiki barruan egin dutela, aitzula zulatuz. Espeleologoe gogor salatu dute gertatutakoa. Euskal Herriko historia aurreko aztarnategi garrantzitsuenetakoa leze txiki, gizakiaren aztarnarik zaharrenak aurkitu dira bertan. Eta espeleologoek iritzi diote leze txiki modu horretan suntxitzea onartezina dela, Arrasateko eta Euskal Herriko ondare arkeologiko garrantzitsua izan da. Hain justu Eusko Jaurlaritzaren dekretuaren arabera leze txikiko bat babes ingurunean aurkitzen da. Dekretuak berak dio leze txikiren muga batzuk norainokoak diren jakiterik ez dagoenez alboko ingurune endokastikoa ere babestu nahi dela. Testu inguru horretan ez da Debagoienako baiaran abiadura handiko trenaren obrek kalteak eragiten dituzten lehenengo aldia. Aurrerago ere iturburuak agortu zirela jakin zen, errekak loitu eta kutsatu edota lurjausen ondorioz errepidetan ere kalteak izan ziren. Gai zaldatuta gure eskuk agerraldi bat egin du Eusko Legebiltzarreko erakunde gobernantza publiko eta segurtasun batzordean esatetik egitera pasatzeko unea dela azpimarratu du elkarteak eta konpromisoak eskatu die Eusko Legebiltzarreko alderdi politikoei. Gure eskuk askotan esan duenez, Euskal gizartearen gehiengoaren borondatea argia da. Erabakitzeko eskubidea erabili nahi du. Borondate horri bide emateko erabakitzeko eskubidea lege bihurtu behar dela aldarrikatu du gure eskuk. Norabide horretan, eskaera batekin etorri ginen Eusko Legebiltzarrera joan den 2022ko ekainaren 22an. Eta eskura eman genion Eusko Legebiltzarreko lehendakariari, Bakartxo Tejeria andereari alegia. Gaur, 2023ko otsailaren 6an, erakunde gobernantza publiko eta segurtasun batzordearen aurrean, eskaeraren zentzua eta xehetasunak azaldu ditugu. Eta honekin batera, eskaera bideratzeko Legebiltzarrari eskatzen dizkiogun konpromisoak ere. Konpromisoak eskatzen ditugu hitzetatik harago ekintzak nagusitu daitezen eta herri honek merezi duen etorkizuna ambizio handiarekin landu dezagun. Eta gutxienekoen iritzia eta jarrera guretzat errespetagarria den bezala, errespetagarria da gehiengo zabal baten adostasuna. Eta gutxiengo baten iritziak gure ustez ezin du izan paralizantea herri honen gehiengoa ordezkatzen dugunon aurrean. Eta ezin du izan betoa jartzekoa. Eta ipar Euskal Herrian epaileak martxoaren 9an emango du 11 bakegileren aurkako epaiketaren inguruko epaia. Baiona eta Hendaia artean autobidera oinez sartzea, autobidera objektuak sartzea, zirkulazioa oztopatzea eta manifestazio debekatu batean parte hartzea egotzi diete. Hartu genuen deliberoa. Jondan urtahilean esan genuena. Kosta ala kosta,
desobedientzia zibiletik, Jon eta Jakesen askatasuna eskuratzeko alegin guziak egingo genituela. Hemen etorikira ustegira gure kimenaren legitasuna aurkezteko, eta segi dezagun Euskal Preso eta Jeslari guziak etxan izan arte. Garen aipatzen zera da, da esplikatzea Uztailaren 23ko deialdia eta 11 auziperatuei leporatzen zaien ekintza eztabaida orokor batean kokatzen zela, hau da nahi izan dute Euskal Herriko prozesuaren, konponketa prozesuaren inguruko isilunea salatu eta berezi. Gaurkoan Maite Ubiria naizeko kazetariarekin erreparatu diogu Lapurdiko, Nafarroa Beherako eta Zuberoako gaurkotasun politikoari. Bakegileen aurkako bigarren epaiketa izan zen otsailaren 2an eta Ubiriak azpimarratu du auziak aukera eman diela bakigilei eta ekintzailei azaltzeko zeintzuk izan ziren ekimen horren arrazoiak eta zergatik jotzen dituzten ekintza horiek legitimo eta baleko. Zeron beharko dugu epaile zer esaten duen, baina impresioa da, ba, kondena baldin bada, kondena aski simbolikoa izango dala, eta horrek ere bai erakusten du finean bakegilek egindako lanak lortu duen onarpen eta aitortza maila handia. Finean auzitegietan ere bai, gero eta segitasun gehiago daude, ba, nolabait, zigor handiak edo kondena irmoak emateko, eta kostata bada ere, ematen du frantziar epaitegietan ere bai aldaketa politikoaren aroa hori aktatua izan dela. Espainiako espetxe erakundeak erabaki du beste 6 euskal preso Euskal Herriko kartzeletara gerturatzea. Lola López, Jon Kepa Preciado, Jon Mirena San Pedro, Mikel San Sebastián, Aitor Cotano eta Óscar Barreras. Gainera, Luis Marinelari ere lekualdatu dute, Iruñetik Arabako, Bizkaiko edo Gipuzkoako presondegiren batera. Lola López eta Óscar Barreras Logroñon daude, San Pedro eta Preciado Dueñasen eta San Sebastián Sorian. Orain, Eusko Jaurlaritzak erabakiko du preso horietako bakoitza zein kartzeletara eramaten duten. Lan ikuskaritzak 8.760 kontratu bihurtu zituen mugagabe iaz Araban, Gipuzkoan eta Bizkaian. Iaz 25.948 kontratu berrikusi zituen lan ikuskaritzak, 14.549 alde baterako kontratuetan dauden iruzurrak antzemateko. PSOEk alde bakarre zerregistratu du, soilik bai da baietz lege aldatzeko lege proposamena, Unidas Podemosik gabe aurkeztuko du lege proposamen hori. Irene Montero, Espainiako Berdintasun ministroak azpimarratu du, ez dutela izen aldaketarik onartuko, onarpenaren kontua erdigunean jarraitzea nahi dutelako. Ez
es el derecho que han conquistado las feministas en las calles y el consentimiento no se toca. Eta kultura arloan Gasteizko udalak Labe Gazte Laborategia sortu du, espazio horrek gazteentzako gune artistikoa delari. Gasteizko gazteek sorkuntzarekin lotutako jarduerak bideratu ahal izateko topagune bihurtzea du xede. Navarra Sumak Iruñeko udalan herri ekimenei esartzen dizkien oztopoak salatzeko guztion Iruñea dinamika jaio da. Horretarako, hainbat eragile kultural eta sozialak batu dira, esaterako Iruñeko jai batzordeak, Sanferminetako peinak, erraldoien konpartzak eta dantza taldeak. Bildu gara hemen, guztion Iruña para todas plataforma aurkezteko, bueno, duela hilabete batzu biltzen hasi ginen, gu guztiok udalaren partetik ekimen desberdinak aurrera emateko baimenen debekua edo aldaketak jaso genituelako, eta bueno, justo ere aurreko astean auzoak plataformak jaia jende aurkeztu zuenean mai gainean jarri zuen udalak jaietako, bueno, ekimenak eta jaietako auzotako jaiak aurrera emateko jartzen zituen trabak, guk gaur auzoak plataformaren testigoa hartu nahi dugu eta plataforma hau aurkeztu denen artean erantzun aman komun bat emateko udalaren debeku guztiei. Larogeita hamargarren hamarkadan Jose Bikuña Agirrea taundarrak zuhaitz eta zuhaizka mota ezberdinen zurak jasotzeari ekin zion. Ordutik 125 espezie bildu ditu eta orain Atauniker Kultur Elkarteak Bikuñaren egur bildumarekin erakusketa antolatu du. Hogeita hamar bat urte atzeratz egin behar dugu. Laurogeita hamargarren hamarkadan Jose Bikuña Agirre taundarrak zuhaitz eta zuhaixka mota ezberdinez zurak jasotzari ekin zion. Ordutik 125 espezie bildu ditu eta orain Atauniker Kultur Elkarteak Bikuñaren egur bildumerekin erakusketa antolatu du. Ni oinarriko ikasketa buk hau eta 14 urtekin baserrin hasi nintzen gurasoi launtzen. Baserrin jaioa naiz, 1925ko otsailaren 27an, eta 14 urtetik 23 bitartean baserrian aitu naiz. Baserriko ekintza horietan atentzio izugarria deitu zein, baserritarrak ilargikin zeukaten hartu emana. Edo zen gora beratako fijatzen ziren ilargin, bai azieiteko, bai landarea jartzeko, bai zuaitza botatzeko, eozin gauzatako beti
figatzen zien ilergin. Horrek sortu zein har bat eta har hori nahi dio pixka bat eantzun, jubilatzen aurretik egin itzen, mendia jun, zuait mota desberdinei adarra moztu eta hoiek jartzen ba hemen ikusten intezuen bezala. Eta gero, hoiek noiz bota, importantea hori zan jakitea. Gue arbasoak ibiltzen zuen formula zan osto koskadunek, osto zabalak eta osto kizkurrek bota behar ziren hilberan. Eta osto luxek eta koska txikiko hoiek hilberri. Hoiek nahi duda bat sortzen zidaten. Koska hoien mugea nunda, koska hundik eta txikik, tarte hoi. Aurduan, izan hon aukera bat, azpeitiar tipo baten iritzie jakitiko. Horrek, hoi oinarritzen zan, egurre terrorresalki moztu, eta azalan ondo balin bat zeuken kolore desberdinetako biribiluna bat, hoiek hori esaten zioten gizena. Gizena zutena bota behar ziren hilberan, eta gizenek ez daukatenak hilberri. Esate baterako, ba, aritzak badauke, gaztinak ere badauke, pagoak ez dauke, altzake ez dauke. Hemen Euskal Herrin daun, zuaitzik, zaharrena, seguruik asko da agine, agine. Egurre dotorea, gorra, densidadea harri bezalakoa dauken aia, hori botatzezu trunko bat ureta eta harri bezala azpia juten da. Eta behin, zorian gebiltzela, hango monastegi baten, erakutsi zuten, zoru bat horren oholak inaindakoa, ikuskarria. Haren brillu eta haren koloreek eta zan ikuskarria. Bai. Guk hemen itzaldi bat izan gendun, unibertsitateko tipu batek eman dakoa, harrek azaldu zion alderdi onak eta txarrak. Eta alderdi ona baino gehiago dauzke txarrak. Eta horren esperientzie bat egu. Horrek oston hemen dauke olioa, eta hemen da izugarrizko zuenia. Horren esperientzie Galizialden izan dien zute gehienak eta Portugalen izan die arbola mota horrenak. Orduan, hori jartzea mehezio, hor da. Alderdi ona, aguro azitzen dela eta papelerako erabiltzen da, eta bale. Eta gehiago esaten dute baita ere ez dula berriz aldau beharrik, baina hoi nit dute egiten dut. Aldau beharri bere altzumatatik etorrikoa, baina ez aldautakoa bezala. Eta egurra azari garela, makila eskuan hartuta eta kolpeen erritmoari jarraituz, etxe-setxe kantuz ospatu dute Santa Ageda bezpera milaka lagunek ikusi. Baina ardita hartalde kontun, gaztak du nahiko botere, eta erakutsi nahian gabiltza, ohitura zarrenak ere. Santa Ageda bezpera begu, Euskal Herriko eguna. Etxe guztiak kantuz bozteko, aukeratua deguna. Egun onda noi goitura zarrak, esaten du. Musikarekin jarraiki, Lerroburuetan aipatu bezala, Kainakai abeslari gazteiztarrak Benidorm Festeko abesti irabazlearen euskarazko bertsioa egin du. Horrez gain, finalera heldu ziren beste zazpi abestien bertsioak ere igo ditu bere Instagrameko profilera.
hauei Eusko Berrak deitzen diet, eta hauek egiten hasi nintzen, orain nire album berria prestatzen ari naizelako eta sareetan aktibo egoteko. Gehien kostatzen zaidana da, jendeari ulertaraztea ezin dituala bertsio hauek osorik egin. Horretarako, banago lan egiten ere musikan, nire album berrian, eta izango duzu aukera entzuteko urte amaieran. Eta kiroletara salto, Amaia Agirreren senideak, adiskideak eta herritar ugari elkartu dira Urnietako San Joan plazan. Urtarrilaren 19an elurjauzi batek harrapatuta zendu ziren Iker Bilbao eta Amaia Agirre mendizaleak. Hala ere, Amaia Agirre alpinista maite zutenek ez dute Fitzroy gorroto. Izarretan zaude. Bidasoa ziparraldeko eta hegoaldeko pilotaleku eta txapelketa prestigiotsuak batuko dituen High Alai League sortu dute eta Zigor Etxeberria eraman High Alaieko kidearekin hitz egin dugu Amaika telebistan entzun. Notizia edo historikotzat jotzen dugu, ze orain arte ez dira, oza, baratuta egon dira beti iparraldeko eta hegoaldeko txapelketak, naiz eta jokalariak berdinak izan. Eta hori oztopo bat izan dela uste izan dugu ba, kirol honek aurrera egiteko. Orduan uste dugu ba, berri ona dela kirolarentzat. Eta lehenengo mailako zesta punta finalak eskainiko ditugu gaur Amaika telebistan, Donibane Lohizunetik. Maila handiko partida izango dugu, beraz gogoratu gaueko 10:00 hemen Amaika telebistan. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan Eireren Amaitu baino lehen abestiarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituena, gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro amaika.eu satarian daudela eskuragarri. Bihar arte. Yo soy